Behintzat esan dezatela, bai, baina zein gerri liberaina duen, zein ibilera alaia, edo nolako esku gardenak, nolako hile ederra. Agian, konzentratuko banitz, ez dira energi mota guztiak ikertu, belaunak kopetan, besoak, zangoak iguratzen, borondatez eta desioaz egindako bola bat, konzentratzen banaiz, zatoz, zertarako, zergatik, hobe gorputza analizatu gabe bizi dutenak, ez da bil sekulak artoizko zaldunik, aragizko zaldi baten gainean, batez ere tio biboak ahaztu dituzulako mazustak eta aranak, zagarrak eta marrubiak zimeldu direlako horbela. Txema Baletor, buruz ikasiko nituzke, liburuetako trebetasun guztiak, orienteko jakinduria guztia, 40 eurotan eta 7 ordutan. Ez dago justiziarik idatzi eta aipatutako lege guztiak bete dituen emakume batentzat, behintzat esan dezatela zein irribarre gozoa duen, suabe, kontuz, madarikatua bere gizona gordetzen ikasi ez duen emakumea. Ah, mina egiten didazu, kontuz, amorrua antzonen azaldeunaren truke, edertasunaren norma betetzen duen andra batentzat. Baleak dantzatuko dira zuretzat, Pampox. Tximeletak jasmin usaina zabalduko dute, zuretzat, nere. Lizarrek ipuina kontatuko dituzte, zuretzat, loa egiten baduzu. Niretzat, zaldiak kartoizkoa dira. Niretzat, amodiozko gauak, beldurrezko orduak izan dira. Kontuz, Maite, kontuz, Txema. Eta gimnasia, eta ahalegin guztien ondoren, kontuz, kontuz, sexua bustia badago ere. Ah, akabo tio biboen poza, kartoiaren alaitasuna. Nork esan du kartoizko zaldiak triste direnik. Kontuz, kontuz, atzera eta aurrera, niretzat, Antxon, zaldiek kartoizkoa dirak. Kontuz, begi irekiak eta esku gogortuak.